Kaixo, ongi etorria, eragiketa kombinatuekin hasiko gara orain. Ditugu batuketak, kenketak, parentesiak, berreketak eta dena nahastuta. Orduan, hiru ariketa ditugu egiteko, guazen lehenengoarekin. Orduan, badago parentesiarik? Ez. Orduan, zer egin behar lehenengo? Erroketak eta berreketak. Hemen badugu berreketarik ez, baina erroketa bai. Orduan, hori da lehenengo egingo duguna. Jarriko dugu beste guztia. Erdi bat, bider, eta guazen hau egitea. Erreun zer da? Eun da, 10 bider 10. Beraz, 10 bider 10, eun. Eta 16, lau bider lau. Horran jarriko dugu, 10 lau den. Ken, zatiketa da, lau zati bi bost. Urreko pausua zer da? Ba, egingo ditugu, biderketak eta zatiketak. Leheneko ari dugu, erroketa. Orduan guazen egitea. 2 bider 10. 10. 2 bider lau, 8. Ken? Oan egin behar duguna da, zatiketa. Eta zatiketa egiten da, bigarren gueta ebanez, ezta? Lau bider bost, 20. Eta hemen jarko du bat. Bat bider bi. Simplifikatu ezkero errexeako egingo hori nuke, baina guazten pikatzea aztu zaizula simplifikatzea. Horban, jarbean diegu bidei, izenatzeare berdina. 8, ezta? Horban, jartzen dut. 8 eta 8, 8, zati 8 bat, bider 10, 8 zati bi, lau, bider 20, laro gehi. Horban, 10, ken laro gehi, dala, minus irrogeita 10. Eta horrein, simplifikatu inbarko dugu. Gehituko ditzen eguke, biak bikin zatituta, minus 35, laurde. Eta hau da, emaitza. Urrengoa. Badugu parentesiarik? Bai. Eta parentesiaren barruan zer dugu, begitatu. Erroketa, beste erroketa. Bueno, lehenengo pausua, errexena izango da, erroketa guztiak egitea. Eta horrela, lasai lehitzizegu, beste guztia. Horra, egin barko. Erroketa hau. Erroketa hau, eta erroketa hau. Lau erroketa. Ba, bueno, azte. Hasiko geha. Bat bider bat. Horran goian bat. Behan, bi bider bi, lau, horran bi. Lehen ben dugu. Hau, asko esintiagoa da, ikusten zuen bezala. Urrengoa, ken, guazte egitea, bost bider bost, dago eta bost. Eta, hemen da, lau bider lau amasei, lau. Oan dator, zati, hiru erdi, ken, parentesia, mamaz egitea, eun, bada, 10 bider 10. Zati, zer da behatzi, hiru bider hiru. Horra, jarriko tamen hiru, ken, hogeita amasei, 6 bider 6, eta amasei, lau bider lau. Ja, ikusten zuen bezala, hau askoz sinpleagoa dago, ezta? Bueno, hemen zingo dugu. Parentesi barrukoa, noski. Eta, egingo dugu baita ere, zatiketa hau, zauen daiteke. Hemen dugu kenketa, hori egingo dugu. Biak egingo dugu batera. Hora hasiko geha. Berdin. Eta jarra ditugu. Hemen jarko marra bat, bestela zeigu sartuko. Jartzen dugu, erdi bat. Ken, zatiketa bada, horren da, horren da. Bost bider bira bat. Eta gero, lau bider hiru, 12. Ken? Keketa egin behar dugu. Horda, bi jarriko edego izenatzari berdina, ezta? 12. Horda, 12. Ken, 12. Eta, gelditzegu, 12 zati hiru lau, bider 10 berrogei. 12 zati lau hiru bider 6, hemen 8. Berdin. Dugu erdi bat, dugu 10 eta dugu 12, eta hemen, zaharreko dugu, berrogei, ken hemen 8, hori da, hori tanik.
berdin. Bueno, luze xamarra dihua, beraz, jarraitu bat dut nubaite, eta hemen ingo dut, gero borratuko dut hau egiterako. Koaz ikustea. Irui jarri behar dugu, izatzea berdina. Eta da, 12, hor jartzen dut, 12, eta 12, 12, zatibi 6, 6, eta hauek guztitut daude bezala. Eta 22. Bueno, horrein bat dugu. 6 positiboa dira, eta bi hauek negatiboak. Negatiboak bat ingo ditut. 10 eta 22, 32. Horran da, 6, ken, 22. Eta behan, 12. 6 ken 22, zen bada? Minus 26. Orduan, jarriko dugu, minus 26, 12. Birau, simplifikatu daiteke. Minus 26, 12, biak bikin. Minus 13, 6. Eta azkeneko eraiketa egiteko, goazen ikusten nondik hasi behar dugun. Parentesietatik ez da, hau, eta hau. Goazen parentesiak entzia. Hau nola kentzen da. Egiten duguna da, 2 berriru jarri eta 3 berriru jarri. 2 berriru, 3 berriru. Zati. Hemen, egingo duguna izango da, deskomposatu lehenengo. Orduan, egingo duguna da, jarri, 2 berdi, eta gero berdi. Zergatik, honen berdi izateko. Horrengo dugu, 2 berdi, berdi. 2 berdi, berdi. Zer bat dau? 2 ber, lau. Horran jarriko dut hemen, 2 ber, lau. Eta hemen dugu, beratzi da, 3 berbi. Horran da, 3 berbi, berbi. Zer bat da bi? 3 ber, lau. Horran, egin duguna izan da, parentesiak kendu, eta deskomposatu, lortzeko berrekizun berdinak. Oan, bihor joango gerako kentzen. Ken, parentesia, temen egingo duguna izango da, jarreut, parentesi osoa, behizik dugu dena egin, egingo duguna izango da, erroketa hau. 81 baten erro kuadroa da, behatzi, behatzi, 81. Eta laurena, 2 bider 2, lau. Ken bat. Hori ja, lehenengo pausoa eman dugu. Oan bigarrena. Eibarko duguna da, parentesi hau, eta aprobetxatuko dugu bere egiteko, zatiketa hori. Gero azkena egiten da kenketa. Bagoazen egitea. Nola egiten da zatiketa? Horrela, ez da? Bidertuz, horra, 2 berriru, bider, 3 ber lau. Eta behan, 3 berriru, bider, 2 ber lau. Ken, izatzea berdina jarri barko diogu. Bilei, 2. Eta 2, horren da, 2 zati 2 bat, horren bedatzi, eta 2 zati bat, 2. Bueno, oan, guazen hau pixka txukuntzea, berdin. Hau nola egiten da? Aurrekoan ikusi gendun. Egiten dena da, kenketa, berdina baino dute, 2 berriru eta 2 ber lau. Kendu daitezke. Nola kendu daitezke? Guazen pixkat ikusteko nola gelditzen den, Hau izango ezateke, 2 bider 2 bider 2, 3 bider 3, ez da? Hau da, 3 bider 3, eta hemen dugu, lau aldiz, 2 bider 2. Guazek etzea, biko baten gatik, beste bat. Eta egitzeko biko bat sulto. Eta iruko bat, eta iruko bat. Gehitzegu, iruko bat suelto. Horan gehitzegu, 3 bat goian eta biko bat behar. Hori nola egiten da? Egiten da erontara. 2 ber 3. Eta ben, 2 ber lau, 3, ken lau, minus bat. Eta minus bat betipean jarri da. Izin da goian jarri. Goian jartzen bat dugu, jarri bat dugu lako horrela. 2 ber, minus bat. Ez dugu egin jarriko. Ingo dugu, bera eraman. 2. Eta hemen, 3 ber lau, 3 ber 3, lau, ken 3, bat, positiboa. Horak goian gaitzen da. Positiboa goian gaitzen dira, negatiboa bera eraman behar ditugu. Horren ordez,
Jarriko dugu 3 erdi. 3 erdi. Egin dugu hau dena. Eta hori faltatzen dugu beste hau. Ken, behatzi ken bi, 7 erdi. Jarratu ezagun. Eta dugu izinazio berdina. Horra mantentzen da. Eta egiten dugu 3 ken 7 dela minus bago. Jarratzeko dugu baina lobean, edo erdian. Jarriko dugu momentotan aurrean. Zer badari? 4 zati 2. Baina minusakin, noski, minus delako maitza. Horla bukatuko denuke, eraiketa kombinatuan errepasoa. Beste bat arte, agur.